Ai, ama, nuno te dao nere labana. Ai, ama, nere labantxuak. Marikondo, behar zaitut, Marikondo, topatzeko nere gauzak. Gaurko gonbidatua ez da Marikondo. Gaur Amaia Elias etorriko da kosinatzera. Dekoratzailea eta antolatzailea da, eta Marikondo metodoa erabiltzen du etxeak antolatu eta apaintzeko. Berehala jakingo dugu zer den Marikondo metodoa eta zenbateraino errazten duen eguneroko bizitza. Arriskunen ferment arten barazki probiotikoak hasten dituzte. Asak, asagorriak, arbiak, porruak eta abar ontzen dituzte. Beraiek ondutako barazki batzuk hartu eta plater berezi bat prestatuko digute. Gernikako Nerekabia tabernara abiatuko gara ondoren. Tabernaren apainketak trenen munduarekin zerikusia du. Beraien ogitarteko ospetsuenetako batek ere trenbidearekin du zerikusia. Orient Express du izena. Iepa, zatozte denok trenera! Zukal Herrian Express ETV bateko nasatik aterako da berehala. Torri aska! Kaixo lagunak, eguerdion, hemen txenao Amaiakin, ongi etorri, zer moduz? Oso ondo. Topatu dut laban azkenian, hemen txeakat. Ze garrantzitsua dandan atxukune ukitzia, ez da? Oso. Bai, gauze behintzat topatzi, errez topatzi. Jakitian nun dauden, ez da? Hori da. Bueno, ikusiko zu, guantxe garatuko dugu zertan aritzen dan Amaia, Reuben saungitxa iten dugun bitartian. Adi lagunak, 100 saungitxa da eta asko ikasiko dugu Amaiak. Bueno, lagunak, eta Amaia, osagai desente dazkau, baina errexibliko ikusiko zu, garatuko izut momentu batian errezeta, bale? Betu, sandwicha bat da, Reuben sandwicha, estatu batutan oso famatua da, eta normalen intendue beste haragi, hola, lata baten etortzen haragi batekin, gaur pastrami batekin ingo deu, bale? Eta ingo deuna da, alde batetikan, bai ogiak hemen, gorrituko ditugu, hola, tostatuta lagako ditugu gurinetan, eta gero, barruan, jartzeko ingo deu saltxatxo bat, eta ingo deu saltxa berezi bat, potentia, ikusiko zu, hemen ingo deu, bai arrautzakin, eta bai ospinakin, eta olioakin maionesa bat, botako diu ketxupa, salsarro antzeko bat ingo deu, eta bertara, geho botako ditugu hemen pipermina, salsa inglesa, limoia, eta piperrautza. Eta gero, hemen dakauna, dakaula pepinilluak, errefautxoak eta tipulina, hori ingo deudana lauki txikitan, eta maionesa hortara botako, maionesa berezi hortara botako ditugu, pusketatzo batzuk topatzeko bertan, bale? Eta gero hemen dakau, hartua, eta hartu honekin ingo ditugu patata prejituak bezala. Kenduko jo baxala, ingo deu ertiti moztu, gero lauetan ingo deu, eta gero laukitan ingo deu, eta prejitu ingo deu, gure sandwicha laguntzeko patata batzuk eukitzeko, bale? Eta gero hemen dakau, txukruta, dala asa fermentatu bat, eta hoire bai sartuko jo, ba hemen behin tostatuta da honean, jarriko deu maionesa hori, jarriko deu gero gazta, jarriko deu pastramila, eta baitare txukruta, bale? Bale, perfecto. Eta ekin ingo dio, eta aldi berian, garatu behar diguzu, zarautzeko den da hortan, nola holkatzezun jendia, bai txukun ibiltzeko, bai dekorazio aldetikan, eta hoi guztia. Bale? Zukalden zemuz moldatzezea? Zoze moldatzenek. Zoze moldatzezea. Bueno, jarriko izut hau txikitzen jungo geha, bale? Gio maionesa ingo deu, eta botako deu barroa. Eta bueno, lasai jun, presi gabe, eta txukun eta garbi. Jarriko izut hori hor, lamanak ordazkazu nahiko txukun, eta gio, behin pusketak inda, zu txikillakin o hondillakin hobeto moldatze zenakin, bale? Bale, bueno, igual txikixekin naxo. Bai, txikillakin igual hobeto. Bai. Bale, eta ni jungo naizena da, beitu, hau tostauta hau txikotu. Nola? Bai, lauki txikitan, beitu, kendu ipurdialdia, kendu txortena, eta bestia lauki txikitan. Eta ni uste tipulina erdillakin nahiko izango ala. Hau gordeko ditugu hemen, hau organiko botako deu, eta hau gordeko nik ozgailuan. Gero sartuko deu ozgailuan. Bueno, Amaia, eta kontau du zertan datzan zure lana.
Nik generan... Txukuntzen balin bada lan asko dakazu jendia, Ni normalin erreforma integralak ditut, eta nire bezalanak etxe aldau orde bebeti, ez? Da, etxe aldatzeakun danok irikitze du zukaldeko kajoi hori ez txerrikiz beteta da ona. Daneti da ona, tiritak eta geho argazik eta... Dana batea. Hori ustu ez, da antola huite dugu. Nik zatetena da, atzenengo momentura arte lagaberrin hori usti eta jakitzi zer daukedun adibidez zukaldien, ez? Eke deula aurretiken, ze atzenengo momentura arte lagatze baldin badeu, azkenin eroste deu zukaldie armasuk eta jakin gabe benetan zer dauke deu. Vale, oza, garantzitsua da jakitea lehen doaren ze bihar deun, ez da? Ze nahi deun euki. Bai, ze gauze azke deun, ze askotan turmiz eroste da kartzitu 10.000 aksesorio hola diferentik, da gero, inoiz ez ditu biltzen, baino nola gratizien danok hortxe gorreta eukitzik, Hoi da, eta gero zeako boletokin julterea lortzen da, zeskatuko eta hau, eta etxen izkina baten, ez da? Hori da. Vale, eta, nola kudatzen, nola jakiten deu, zer benetan bihar deun eta zer ez deun bihar. Baktutan, zu esaten dezuna, usten deu bihar deula, lagatzen deu hor, baina gero ez deu erabiltzen, ez da? Bazpareku ez atezako. Bazparekua. Bai, bazpare, eta gero atzenin kajoi dana bazpareko ezbeteta, ez? Azkenin, importantena da dana ateatzie. Ze askotan aztela kajoitik kajoire bezala, eta hola ez gea konturatzen ondo zer daukedo, ninbertana lehenengo da kajoi danak ustu eta dana kanpo atea. Eta hor ja ikusi benetan gauzek banau kategorizka, imaginau, zukaldatzeko ibiltze izen tresnak, jateko ibiltze izenak, eta gero jatekuk bestaldetik jarri, eta jun aukeratzen pixket, benetan, ez, ze berdeun gure etxien. Ze erabiltzeun da, zer dan egokixe eukitzen, zer da gehien topatzen desuna jendiak eta kalataztura erabiltzen, Zartaxe beti peagu jana, hori dana beti gordetxe deu. Bai, ez da, hiru erabiltzitu eta 6 dazkau, zertako, ez da? Hori da, eta gaina peatzeana, hori ezibili, bate baten etxea jutzanin petxatzen, hori ezibili hor peagu ja, beste hau. Zertako kasu, ez da? Baina berrizek gordetxe deu, turmizenake beti azaltzeia azkenin, turmizen ze hoiek, dano, azke deula milletrazte turmizenak eta... Turmiza tortzea hau, gero tortzea beste biragailu batekin, gero tortzea trituradora batekin... Milletraztekin eta dana gordetzik egun. Iztruzizu barne, dana gordetze dugu. Dana. Bazpare. Dana pixkat Diogenes dakau ja jaiotzetikan pixkat, Nik ustet baita, hola erakutsi diuela, ez? Bota ez errezta eken. Baserretan hola itezalako, ez da? Dana gorde. Nire amak beti izatezun, tirar no tiro nada, a mi se me eskurre, nik ustet pixket hortiken dikula, ez? En plan, danoi erakutsi diu txikitetiken, botatzi atzenin pekatu bezala ala ixe, ez? Orduan, guk ikisi berdeu, botatzi ez dala pekatu eta bada hola, ez? Gau trastik botatzire bai. Andal neurrin birtziklatu, aldal neurrin ondo erabili, baino sobra malima okendu. Saldure bai. Gaur egun gainea danetik alda saldu. Bigarren eskukua, hor nahi dana. Eta bueno, guain zukaldea eta zaigea, eta normalian etxetan kaos gehiena topatzen duen lekua zukalde izatea. Ez zukaldi laneko toki bat da. Orduan, niretzako zukaldin zer daukedun garbi jakitire importanti da, ez? Laneko toki hortan, gauzek eskure eukitzie toki importantia. Azkenin, zarreria ondo antolautez balimak deu, nun bukatze be karterak eta zeadanak, zukaldeko entzimera gainien. Bai, eta gainea, hori zu esatezuna, hasieran honeaino iristeak, eta gero jata, kriston montikulu daude, bai kartana, bai umen etxeko lanana, gero eozer gauza, danan batea. Dana zukaldin, hortxe. Bai, egia da. Bueno, gaur egune bai ustez zukaldek asko betu diala, irikio diala, igual salakin, eta azkenian, horren bere gauza honak eta txarrak ekarko ditu bai, ez da? Bai, baina, adibidez, nahi umik gaupa dituzula, nahi asko gustatzat Montessori metodue. Azkenin da, umiek parte hartzi etxinez, bai etxeko lanetan eta baita ere, zukaldatzen adibidez. Orduan, zukalde irikio esek asko launtze bez, umik parte hartzeko momentu hortan, ze zuk azkenin, balimaukezu pasillo tipoko zukalde horiek ez, azkenin zu kajoi bat irikitezu, umien mendi pasatzea, ez da izetat, beti estorbun. Eta gaina, umiekoin Montessori metoduk zateko ez, tronaba jarri eta umi isotzeala entzimera, eta imaginau, patata bazuritzen, ez, da laguntzen ez. Eskura jarri. Baina, karo, kajoien frentin jartze baldin mazure bai, kajoi hori kondenaute bat, ezin dezu iriki. Orduan, nik tauretin zati hoxek eta asko jartze. Zukalde irikistan, umiek tauretin zati hortan jarri ez dela estorbu ikiten,
baina parte hartzie. Ze txikitetik ikiztie ez, etxeko gauzetan parte hartzi, eta horrekin bere autonomixe, konfiantzie, eta gero guztu eta huela gaina, ez da? Osa, ikasten duenian, gero gaina sentitzen dira erabili. Jatekorek gehiago jaten due. Bai, da gero zatxozu, hau, jo, zu prepauteko tortilla pata kistona, eta ja, beste afaneko jate. Afaneko jate, be. Hala da. Egia esan desun bezala, nola sukaldean igual gehiago aritzen gehan, bazkenian, baina komunetan ebai egote da, ez da, adibidez zepilua, bestia, hartaz, edo, osea, hilia horraztekoak, danak batea dazkaula horrizkina batian, ni ez dazka gauza asko, baina adibidez, Nataliko, osea, askazalako pintatzekoak, gero dreamelak eta beste donak kajoi bat esartu, zer da? Bai, komunine gauze asko juntatze eta gauze asko da gaina ez dituna kontu neukitzen. Adibidez, nertzako argiztapena ez etxe osun garrantzitsu data. Entxufike bai. Inok ez du kontu neukitzen, geho, euki berdula hortetako zepilu entxufaute. Akizton komun polite eta gehor, 10.000 gauze entxufaute, bizerra moztekue, hortza garbitzeku, eta 1.000 gauze horrez, eta ja, azira baten saldu zuen, zuk lehengo horin etxea sartu zinen nintzaun, komun polite hori ja ez da inpolite, 1.000 entxufe baldi mazke ez, orduan, gauze asko kontuten euki berdila irutzeza, eta etxiteuna da, gauze jakin gabe nola inberditeun gauzeek, o nola bizigean, aztegea pentatzen zukaldi txurixenaetan, o komuneko azulejuk ez da izek kolorena itutela, eta niretzako lehengo pentsau berdana da, nola nahet bizi, zein zukaldako. Ez da nondik noa jarriko deun gauza, eta ze bihar deun, ez da? Hori, eta etxai hautukun zein gotrastikin da, zein zukaldako, zein guain esaten dezulan, dakate bai, etxiko komunian, hola, oso xalaua da, hortza garbitzeko eta esku garbitzeko, baina, gero, txiki-txikila da, nahezu aura sartu da buruak infoitezu, erraska, eta esatezu, ze erraska klase garri dien hemen. Da gero gaina, momotxa esku jarri hola, eta zikinan kontra jarriak hemen grifo ehar bat, eta hola, aska ehar bat txukun ibiltzeko, ez da? Karo, pentsatze dugu askotan estetikikin aztega pentsatzen da, ez dugu pentsatzen benetan zeber deu. O erosketak nola nahi iteun eikie, o gauzek nola nahi iteun eikie etxin. Haneretzako, aziran, aziberga, etxi bat inberdeo, etxeko aldaketa igulit, eusein aldaketa ikea juna aurretiken. Osea, eusein mole erosi aurretiken. Pentsa berdeu, nola ze berdet benetan. Ta ge horren arabera erosi, o zehozein aldaketa matein. Baina ez du nabalixo da, ikuste dugu gustatzen zaigu eta venga. Bai, zera, gustauzakuna estetikoki, ni beti hori Tinderakin konparatze, eta azken izate, da, ze polite, baino geho, nolako etea ez, azkenik berdina, txikin. Erretatu ikustezu, Pinteresten, horrebizta baten, jo, niko etxe hori nahet. Mezki, igual etxe hori ez da, zuk zasuna ez, ni dauketkizton komun polite, baina igual ez da praktikoa zuretzako. Nik uste bizitza honetan azkenean dana praktikoa limada errexo itea, ez da? Eta lanian, eta launakin, eta praktikoa, bai, komplikatzekea askotan, eta egiten deuna da, enbaso jarri eta oztopo jarri guretzako, ez da? Hori da. Bueno, bagoa txirrik itxarraka, Nik hemen indetena osagai dana bota, hor piperra eta ketxup hautziet, guantxe botako iskiot, eta bitartean jungo geha, erreportagat ikustea arizkunea. Eta gaurko errezetan nola txukruta dakan, ikusiko zu bertan ze fermento goxuak iteituen txukutuak barne. Guazen bertara. Kaixo Joseba, David naiz, Aritzkunen gaude, baztanen, eta gaur fermentar ikusiko dugu. Duela ia 2 urte hasi ginen barrazkia fermentatuak egiten, baditugu 2 motak, bata da txukrutak eta bestea kimchi. Biak dira gatza eta espeziekin, kimchi adibidez pixkat pikantea da, eta txukruta ez. Fermentar izena dator, ze fermentazio bakoitza bakarra da, eta iaia magikoa, ze han gertatzen direna nahiko berezia da. Ez da beti berdina. Beti zaporea eta testurak aldatu daitezke. Prozesua hasten da barazkiekin garbitzen, gero txikitzen ditugu, beste osagaiak botatzen ditugu, espeziak eta gatza, eta denbora bat pasa ondoren, fermentazio bukatzen da, eta sartzen dugu hozkailura. Han prozesua gelditzen da, eta ja prest dago jateko. Fermentazio prozesuan sortzen dira probiotikoak, onuragarriak direla sistema digestiborako, eta badago esaldi bat ez garela jaten duguna, asimilatzen duguna baizik, eta txukruta eta kimchi jaten lortzen dugu janariaren propietateak gure gorputza aprobetxatzea.
Beste abantaila bat da, ez duela glutenik, ez duela laktosatik, eta baita ere aproposa direla veganoentzat. Orain lantegia ikusi duzue eta goazen gure produktuak ikustera. Hemen daukagu txukruta azakoa, hau da txukruta lombardazkoa, hau da porrua salmueran, eta hemen daukagu kimchi, koltxinatarrakoa, beste kimchi daikon arbia, eta beste kimchi mediterraneo. Txukruta Ipar Europatik dator, aza bat da, gatza eta espezia batzuk, kasu honetan enebro edo mostaza. Eta kimchi Korea tradiziotik dator, espezia gehiago dauzka, adibidez pimenton, baratxuri eta jengibre eta pixkat pikantea da. Gure produktuak aurkitu ditzazkezuet belardendetan eta interneten. Eta fermentazio munduan sakondu nahi baduzue, badugu hemen Nerea Zorgenen liburua, fermentazioa, errezetasko pilarekin egiteko, gomendatzen zaituztet. Bueno, produktuak ikusi ditugu eta orain errezeta bat prestatuko dugu. Hemen daukagu Nerea eta azalduko digu entsalada bat gurab batean. Horretarako behar dugu germinatuak, entsalada, tempe eta txukruta. Hasiko gara entsalada pixkatxo bat botatzen. Produktu hauen jan dezakegu adibidez edo babarrunekin, aragiarekin, arrainarekin, edo zein pasta, entsalada, aukerapia daude prestatzeko. Tempe pixkatxo bat. Tempe sojazkoa da, soja eta babarrunezkoa. Nereak prestatu du, germinatuak, eta orain txukrut kapa bat gainean, hau da azakoa, eta baita baditu enebro. Oso osasun errezeta bat da, badu tempearen proteina naturala, eta baita ere probiotikoak txukrutarenak. Baditugu beste aukerak hemen, adibidez kimchi, babarrunekin, beste aukera txukruta jateko, badugu hemen gazta bat, almendra, miso eta txukrutarekin egina, eta gazta hau jandezakegu adibidez azenario batzuekin edo ogiarekin. Bueno, Joseba, hemen daukagu gure goreapegina, nahi duzunean hemen gaude, Arizkunen, fermentar, nahi duzunean etorri bizitan. Eskerrik asko, agur! Haupa David eta haupa Nerea, ze gauza txukunak iten dituzuen, eta zenba gauza, eta ze osasungarriak dian iten dituzuen gauzak, ze garrantzitsua. Ona, horrela jarraitu, eta gu gurean jarraituko dugu. Eskerrik asko, ikasten ege asko nola txukundu dena, adibili. Bueno, gero arte. Bueno, konta iguzu, adibidez, etxe baten edo zehoze bihar deunian aldaketa hori, zer da garrantzitsuago? Etxe dana aldatzia edo etxe aldatu behar da edo nola kudeatu behar da dana? Bueno, nik uste zer gauza iken hasi aurretiken jakin berdeula ondo ez? No iritsi nahi deun. Nola iritsi nahi deun da zer dazke deun. Porque ez dakideu, ez geha kostiente dazke deun gauzen euneko otamarrakin. Eta pentsau etxin patatze deula euneko, ez dute irutamarran, denborin euneko irutamarra. Etxian, ez da nikazu izango hoi, Vale. Bueno, medias. Eta ez geha kostiente dazke deun gauzen euneko otamarrar. Eta horretik enik marikondon metodu erabiltzet. Marikondo da japonesa bat, eta ni junitzen formatzea behana Londresean. Ni berez ez naiz bate txukune, naiz bate ordenadie, baina nik liburu hori topa honun eta bixal dauzin, atzenini pasatzen denun, zapato atzalde zuen armaxo antolatzen, eta gero, azte azken nahi atezan, da nire armaxoia zauen leheno bezala okerro, ez? Eta honekin nik lehenengo ikixetena da, bairabak, zaite dana etxeko garbiketa bat, danana, aztea prozesuk dazke etapa bezala, lehenengo erropatatiken aztea. Errezena erropako mendia. Orduan, erropakin itxe deuna da, lehenengo, pentsau, danak atea, zukaldin bezaltzen deuna. Dana ateatze deu, jartze du montoi baten aurrin, da behak zate hor daula momento wow. Wow, momento wow, ez da. Ze momentu hortan ikustezu, zema traste azketzun. Ja. Zezuk ustezu, bani dazket bi kamiseta eta iru praka. Baina dana atatze zurin igual ez die bi kamiseta eta iru praka. Hori gertatzen zain, nahi hori gertatzen zain erropakin ez, barrantzako gauzakin adibidez, ateatzen. Denda badakat jartzia, ama,
Eta orduan, dana batea jartzik egunez kontura utxega ze gauze azkeun. Orduan, dana batea eta berdeu, momentu hori berdu, eta geren berdeuna da, gauze bakoitze banan eskuten hartu, eta erabaki zerrekin gehatzean. Vale. Eta nola pentsatu biara zerrekin erakitzegan? Da, gero hor balin bakazu zerbait eta danakin gehatu nahi bazu? Bueno, ez dago zertan ez gera Orduan uriken ja, danakin. Amaia, mesedez, lagundu. Ez dago zertan ez gera uriken danakin, Ez dauken minimalismukin bere zerikusiken. Eta zuk erabaki laikezu, zemat gauzekin gehatzezean. Baina nola, eta txukun behintzat, Hori, ez da? hartzezu eskutan, eta benetan pentsa horrezu, zu bizi nahezun bizi hortan, horrek baldauken tokiko ez? Azkenin, zure bizi ideal hori imaginatezunin ez, nik hola ingotxuk hauze, eta hola nahetizetie, eta zuk ideal hortan, hori jantzike ikustezean, oetzean ikusten, horrek ze zentzaixo ematizun, ez? Ja, baina ni pixkat diogenes uste bakatela, zeatik. Adibidez, hor pentsatzezu, kamiseta, baina igual behin arrantza juteko, igual behin bizikleta garbitzea juteko, igual zertako esatezu, igual balioko, eta bukatzen dugu gordetzen, orduan nola kendu behar dugu hori gainetik? Vale, bazpareko esentzako ni betzatet montoi bat itxeko, porque zu azte bali mazat Beste leku baten, bazpareta gorde, dana jarri aldemenin, porque bukaeran, gerau, zuk erabili berritutzunak erropa baino, bazparekuk arrantza jutezaneakuk, geixo baldin maie, igual problema da. Ja, ados, gertatzen zait, igual bazpareko jertziak pilo badazkat, adibidez, jertze batzuk, igual, poltsiko puzkau inzaizu pixkat, igual kremaiera ez dago ja txukun, eta bazpare gorde ingo ez da? Etxi pintatzean jako, Bazarren ibiltzeko, etxen pintatzeko, edo zeo zertako, eta azkenian, kriston triskantza. Ordu nahi berdana pixket erabaki, ze gauze azkedeun da, benetan ez, gerau berdeunakin, da gero ondo gorde. Ze trukue bukaerakue honena da nola gorde. Bai, Eta nola gorde, bere, zeiten dugu aizki, o zeite adakago beto. Bueno, gordetzeko era berezi bauke, mariko ondok, eta da vertikalin doblatzie. Vertikalin doblatzia, nola da hori? Bueno, erropak doblatzei vertikalin txurru bezala, eta gehatzeie tente, banaka. Zazuk kamiseti jartzu da tente gehatzea. Eta orduan, nik kamiseta dazket danak, ola bat bestin atzetiken, vertikalin, orduan, bat hartzetenin besteanak eta izte moitzen. Hori atrukue. Claro, bestela kentzezu azpikoa eta venga, danak moitzen dira. Aio, ja, junda, gure montoi perfektu ez, ataldozu hori jen, da geho, ja, egun baten ez, 5 minutun, ja, estropeau deu. Ona, vertikalin. Ni dakat ez dakit balio duen, baina ni dakat, ni daskat gudakau gelan, 3 armaiotxo bezala diala, eta lehenen eskan Natalik 2 eta nik bat. Eta gio neriare bai kajoi batzuk jarrapatzen aizian. Eta gio indetena da, jarri dut armaio bat eta dana pertsakin jarri dugu, kamisetak eta jertziak. Hori balekua da? Berez aldala, isikile bakarrik jungoie txamarra, txaketako, alkondak, ezin dizenak doblaute jun. Materialatiken asko simurtuko alako, txaketak azkenin doblaute, ikeragarrezko bultu izango lezalako, baina bestela, dana doblaute askoz gutxixo okupatzeu. Eta koloretan zaikatu behar dugu, koloretan manga luze diena manga luzekin, manga motxekin, ez da hori de... Kategorizka. Kamiseta manga motzakin, tiranteunekin, da jute gaur pixkenaka, kategorizo sortzen da. Gio, aldala behintzet, nik kolorezka iket. Ze azkenin, horrek emateitena da aukeri jakiteko benetan zer dauketan. Hori askotan pasatzea, eta azketze dugal, nahi jertze raiatu beti komentata asko gustatzea, ez da. Nik baldin mazket jertze raiatu bat hemen gorta beste batan, da beste batan nik badakipazketela, baina, bueno, hainbestere ez di, ez? Baina danak bat bestin aldemeni jartzen juzurin ezatezu. Ai, ama, lau jertze raiatu dazket, eta aztik zazpieun. Hemen zehoze gaizkia, ez? Eunero raiatukine ez egea bajungo. Eta gaina hori gertatzeak, gio beti erropa gazten deu, dazkaun beti berdina gartzen dugu ideia, ez da? Gustokonak. Baina gero konprata junda berriz raiatu ikusi eta raiatu ze polik ez da beste baten ez eroitzatiken. Nik oin oso garbi dazket zema raiatu dazketan ez, orduan beste bat eroztalimat badakik kapritxoa eta nina etelako erostetela ez. Baina ez berdetelako beste erabatea eroste gauzea, beste erabatea. Eta etxeko gauzekin berdin, armaxo erosteakune bai, julaik edo bildurreatik eta erosi 3 metroko armaxo paetin hainbeste kabitzakulako, eta etxe handi baten bizi izenak, oindi da armaxo geixoaz, amai galdeu ezko zeuri zango zera. Sartu aldan dana, armaxo aldan dana. Eta geixo armaxo ez. Hori inberrin, guk balimak edo ze gauze azkeun, erabakileik edo zemat armaxo, gure trastin arabera. Eta ez, paetie 4 metro azkelako 4 metroko armaxoe. Eta adibidez, hor, udako erropak, neguko erropak, kenduin behar dia eta negunatea behar dia, o nola
planteatzen zuzu kudeaketa hori? Berez hori etxinara berizetea, baina berez esateu ezetz. Ez da hola, eta gaina Euskal Herrixen, aldao, Beti, jertzia beti behar da, eta? Baina, berez esateu ezetz, berez tana batea eukitzeko. Honik itetena da, uderan ikerarizko perezi mateitelako, hiledun txaketak eta hola kendu ditut, baina nik armaxuri egitekun perezi mateitelako hori ikustie. Baina bestela, tana batea eukitzeko. Bestela balekua da, bai. Ados. Eta zapatagan aldetikan eta, nik adibidez zapatia gaztitu eta puskatu arte ez ditut aldatzen. Baina handazkat beti, 12 pare, kaka ematen. Batanakin bezala, aukera hau berrez, erabaki ber, zean da, ja ondo ezen, ja atzenin indeben inberrekue, eta eskerrik asko mamertzako bota aurretiken. Hori beste bat berezixe. A ver, eskerrak eman bertzaizko, erabidezun egozer gauzai. Bai, azkenin, bueno, gauze diferentiatik eman laizkizko eskerrak, erabilizkizko eskerrak, gizton guztai biliteulako, o batzutan jendi patzako baitare, azkela etxin gauze batzuk, ez? Ez da kixena, ez da zeatiken da azken, erozizun da, ja, jo, eske pilu balitxozun, nahi nola botako pau, ez? Ola, izetea bat, orduan... Despedida bat inbiertaio ona. Zan behitxozu, eskerrik asko urrena ez dezulako hori erosiko, olako bat ez dezulako erosiko, azkenin bakoitzik bere eskerrik asko topo hartzako. Nei, eiz ezan, metodologia honek japonesa da, eta azke gauz batzuk pixket oso japonesak da, diferenti, baina nahi gustatezat ze, nire ustez atzenin eskerrik asko matiek olako gauze txiki bat, baina eta join ber funerala, o errauztu, eta noaitea bota, eta... Eskerrik asko eta listo. Baina azkenin gauze txikixe eskerrik asko maten ikizte bali madeu ez, gure bisenez ozet gertatzeakunin, eskerrik asko jango deulako ematen. Errexago mango deu, ona. Bueno, ikusi zuzet inglau montado deu. Bai, horra izia. Hau gero plantxan emango jo, vuelta eta vuelta, eta jarriko deu, ogilan gaina. Baina ogila hilen da bizi emango jo, eta zua izan da itzen, baina lan egin behar deu, A ber, nola mozte hau? Hau betu ingo deu da, txortenak kendu hemen, dakala txorten txobat horrela, kenduko jo. Bai? Horrela, xe. Eta gero, hau, laukitxotan ingo dena, zu beste aldeko txortena eda ikendu. Eta hau laukitxotan ingo zu, eta bertara botako zu, bale? Perfecto, nire kontu. Bale, oso ondo, nik hemen uste eta sigortitutela. Gero, ja, prez dazkau, betu zeitxura hogeiak. Hori hola xere, guan xere, mermelada pixka bota eta... Dauka uzai bat. Uzaila dakan. Bueno, hau, listo dakau, baina, bueno, hementxe utzikoet, otzian, eta gero hementxe emango jo pastranillai vuelta eta vuelta txiki bat, bale? Perfecto. Eta gero ere bai, bueno, dekorazio emozionalan ere aditua zea, eta hori ez dakit nola kudeatzean. Vale, dekorazio emozionala da, azkenin, guk beti biztikin bakarken jolazte dugu, ez lunes handeuna ba, aize politi eta listo, ez? Baina ez dugu ukitzen kontutan ukimen ataktue, entzimerak eta zertza daukoen egurrek, gauzek zetak daukoen. Goxotasunak eta ez da? Usaxe. Usaila ere bai. Segun zetokita sartezean usaxe pilo bat, itxegu ez? Ona sartuko aditzeke bat ema, esango zu goi usai hona ez, baina zu portalen baten obeti, otea pixketu usai, eskaza, hola, zu etxe batea sartu eta usaxe pixketzea baldimao ez? Eskaza baldimao horreke bai atzea ikigu. Duri gabe. Ez ditxuk ematen dauken importantixe ez? Eta geho, baitere argiztapena, lehena ipadetela, argiztapena importantia, ze, bueno, argixek etxin ze argi daukedeun, era diferentea eraikiu, ez? Baina argila naturala dakauna edo... Eta artifiziala. Zuri zaltazu patzen goizin ez nautekun komunea junda argi potente horrekola. Jata itxutu berrin. Igual vampirua naiz, eh? Ze gaizki sartu zaiten olako indartxua argila, ez da? Hori da. Seguramente humorire bai egun hortan diferenti eukiko dugu, eh? Zean kakin jaikizea, ez? Ze argikin jaikizea. Hori da, pixkenaka. Zirin animalixe gata, animalixe bezala pixkenaka argixere bai, egune argitzen dihun bezala pixkenaka, guke bai berdeu argixe pixkenaka jute hori, ez? Ona, bai, eta garrantzitsua gaina bai. Egia esan goizeko argi horrek, ni guztiot inorrei ez diola ondo egiten. Hau, erdialdiak gogorra gotea, baina gero prejituta gero argi galditzea, Bai. Hor, xamarra da barrutika, baina hola ukitzeu bihotza honek. Eta guain, errexago izangoa, zera, borobila da honian mostia, zaiago izate, baina ja, behin, hola da honian, ja errexago mostiko. Manejablio. Bai, manejablio. Eskerra manejablio zan, Vale, listo, hau, eta bain igugarrengo mostutena. Vale, listo, hola daskat. Bueno, eta guain hauek, ingoitutola xerratan, gero prejitu, eta patata bezala jateko. Eta bitartian jungo geha gure kabia tabernara, eta egundoko ogitartekoa prestatu dugu, beitu. Haupa Joseba, Álvaro naz, nere kabiatik, Gerniken.
Eta eitzen duguna erakutsiko zut. Nere kabia orain dela 20 urte, nire aitak ireki zuen. Gerniken ez zegoela taberna tematikorik, eta berari beti guztia izan zaio tren sarrak eta zelakoak ziren eta hori. Eta oinarritzen da tren baten moduan izango balitz bezala. Daukagun maketa, benetazko tren baten maketa bada, baina eskala txikian, birakada biena tabernatik. Eserlekoak tren baten eserlekoak zeuden, baina COVID-aren eraginez dekorazioa aldatu behar izan dut. Ze distantziak ez ziren mantentzen eta mailak ezin ziren mugitu, baina lehen askoz oinarritagoa zegoen tren baten bagoian edo estazio baten moduan. Bani tabernan hasi nintzen 15-16 urterekin. Ez duen ikasi nahi, eta nire aitak esan zidan, ez baduzu ikasi nahi, badakizu non dagoen leku bat. Gure espezialitatea hamburguesak eta bokata dira. Oraintxe bertan, gure bokata famatuena prestatzera joango gara. Orient Express dauka izena, da ontxe momentuan egingo dugu. Gure super ogitartekoa prestatzeko, osagaiak dira kipula, piper berdea, noski, gernikarra, indioiar paparra errobosatua, irugiarra, nere kabia saltza sekretua, maionesa, gazta eta noski ogia. Bokadioa lehenengo aldiz, maionesa ematen dugu, beko partean. Bokata hau asmatu nuen, taberna sarratuta zegoela pentsatzen hasita, haber zer ezberdina egin algenuen beste engan, eta hola sortu zen. Gero, goiko partean, nere kabia saltza, sekretua, nik asmatua. Gero, kipula pixkatxo bat, piper berdea eta kipula suestitua dago, Bitxikeri moduan, ogitartekoen izenak, tren desberdinen izenak dira, Transiberiano, Interrail, hau adibidez Orient Express dauka izena, azkenean egin duguna da tabernarekin lotutako bokadilloak izatea, ez. Gero, gure indioiar errebosatua, aukeratu dugu indioiarra, oiaskoa baino, jugosoagoa delako, irugiarra jarriko dugu, eta azkenik gazta, Gazta pixka bat urtuko dugu, zuarekin. Kremosoagoa egoteko. Eta azkenean, montatu egiten dugu. Bueno, Joseba, hemen daukazu Orient Express bokadioa, nere kabia, Gernikan, da trenez eltorri alzara, Venga, gero arte, agur! Ona, Álvaro, eundoko ogitarteko eindek. Oso txukuna. Guk saiatuko gea oiainako egiten, Montxe, amaiakin hemen bilok, ez da? Horia. Bueno, bagoaz aurraka, oso ondo, aber noiz etortzean olako ogitarteko bat prestatzea gurekin. Gukin behar deuna doain da, hauek prehitu, dala hartua, eta gero gainontzekoakin, hau ingo deu plantxan pasa, eta iakungo gea sanguitxa prestatzen. Vale? Eta aldi berian, kontatu behar diazu, bakit dekoratzeko garaian koloreke bere garrantzia dakaela, ez da? Hori da, dekorazio emozionalatik itzetzen egin da, guk beti pentsa gordeu, etxin, toki bakoitzin nola nahi deun sentiu, ez? Eta hortako, ze gauze berretu, bai argiztapena leheno komentatzen duna, eta baitare koloriek. Ze koloriek eraitue, koloriek azkenin pulizia hine asko erabiltze, ez? Eraitue erabatea hobestea. Ez, ni nahiko nerviosi naiz, da orduan nik etxin dana kolore urdinek eta berdiek ipinitut. Paletak? Ez, paletak ez, atiek eta, paletaz ati bat, bai. Vale. Ilunetan, baina bai, dana urdin eta berdiekin, urdin ilunekin. Eta horrek ematizu freskotasuna o... Lasaitasuna, vale. Nahiko koloride naturan da bezenak eta asko lasaitze gatuen koloriek tie. Baina adibidez ni jarriko banitun, kojin mostazak salan, altera ingo zioen da, ni salan lasaitzeko momentuan, eretzako da lasaioteko. Oin beste batuntzako sali da... Eta mostaza kolorek orduan Bai, geixo aktibatze gatu, Bai. Die kolore vibrantio eta atzen indie kolore aktibantio, bezala geixo aktibatze gatu, eta
Orduan, nik nahet zalan, ba, lasaioti. Orduan, nik hori nola garbi nauken, nik kolore lasaxeta. Lasaitzen aben koloreta ju naiz. Ona. Eta adibidez, ze kolorek emateigu gozia, o ze kolorek emateigu... Eske, platerak ibera biltziteunak bai, zukaldien, eragina eukego platerako zukaldin azkedun kolori, baina zukaldin naiz platerak, ze koloretako erabiltziteunan arabera, ba, jatea etortzenak uretxa erabatea hobestea zengo, Oina diez, danak dietako zea hortan gabezela, plater urdinek gozik entziu eta berdiek atzeak haitxu, pixketa, orduan, gutxixo jati nahi balima deu, platera urdine balima. Jarri txistorra plater berdian da horrek atzeak ez ditik. Baina, bueno, lagundu ite izula pixkata, hori da. Eta, baina ez da, osea, badidez, hamburguesan, zea pizzanak eta hola, normalin gorrixe ibiltze logotipotan da, eta zerbitzeko zeak eta gorrixek eta izetei. Baskari askarrekuak eta hori da, dana gorrixe izeta eta naita ibiltze gorrixe. Eta gorrixe, gozia mateu? Gozi mateu da azkar jateko la gozie zea hori mateu. Gorriak. Odola ozeatika. Ez dakit, baina hori ana ondo estudiaute dago. Bai. Eta adibidez, nahi baldi madeu, lasaxo jatio zeaike, gozie ba aparte ba, asko disfrutatzeko pixketzea eke, horixek eta ere bai, gorrixera parte horixe ere bai, aina azkarri gol jameru, baina dana jateko, gozizea eke baita ere horixek bai. Ba, guen izatezuna janari askarretako hamburguesak eta oli askoak eta dana, gorrilla, orilla eta olako erabiltzeitu ebeti, ez da? Hori da, naita, da guri goze hori zaiteko. Oize, urdine bazparia Urdina eta berdia. Bueno, hemen inbiardiazuna da, Maia. Naztu, hemen indeu maionesa berezi hau, hoi danakin, bale? Nahazu hau bertara bota, dana naztu, eta ingo zuna da hogian, bi aldetan eman, bale? Bale. Bai hemen eta bai hemen, da gero, hoi barroa jungo dia, bale? Perfecto. Hoi zure kontu. Hemen dela bana garbituta. Ondo. Bale, ona da, egila zan, ba... Askotan, segun noa jute zean, ojatetxe batea, norbaiten etxea, eta kolore berezi ikuste izu, eta egila zan, berpiztu iteizu, eta aldaketak eukitziare bai etxen, ez egotia beti hori, o beti gorri, o beti horlegi, azkenian... Bueno, ez que toki bakoitzen igual zentzaixo diferenti nahi dugu, ez? Horren arabera baitare... Adibidez, eskolatan, daulako tokitan da beti kolorik eta asko estudiatzei, eta tabernatan, o dendatan, bai, segun zer aikin nahi juen, kolorikin asko pentatze, be? Vale. Bagila zan, bai. Akian, bueno, igual batzuiko jo bultzako jo bestia baino, baina generalian nilo esan dizun bezala, ez da? Generalian, ba, kolore batzuk, ba, bai, hori garbi da. Garbitasunare bai batzuk ematen duek gehiago bestiak baino, ez da? Hori da, o izatea, nabetik kotxe beltza zikinio izatea, ez? Baina beltza elegantia izatea. Elegantia, bai. Azuk, gourmet taulako gauze izena, normalin beltza izatea paketie. Gorriz gutxita, no? Hori da. Vale. Orduan, etxine bai horrekin jolaste baldi madeu, ba, sortu lehik edeu, erabateko zentzaixu o beste bat. Azkenin... Eta kasu honetan, ze arazo topatzituzu jendian etxetan, o jendiak ze eskaera egiten dizkizuta, ze aldaketa egiten dituzu gehienak? Ba, ni normalin etxe osoko aldaketata dedikatzen naiz, egingo bestela ez dizute zertan. Baina, ze asko botako xoto? Ba, bota pixka bai, fundamentuak. Bai, bale. Bai. Baina bai, orden adibidez, izetea gauz bat bastante eskertzeana, aldaketatan, geho ba, gauze kontuten eukitzi motxila kumiekin, motxila piloa juntatzea, poleko motxilie, teniseku ez deizen ungu eta motxila tokixe jartzie, zarrerak nahiko desastra izetea, zarreratan pentsatzi ondo gauzek nola zeain, etxai hautekun ez zentzaixo eukitzi nahi dezun. Bale, eze hautia, izte zea eta emateu, jode, etxai ditxila zaitzea eta dana beteta, ez da? Eta orduan emateizu... Aldeiteko gogua. Bueno, bani joa zerbeza bat hartzea. Ai, ama. Huelti hartu eta bani jo, ez? Ai, ama. Bueno, itxura gara, hola xe jateko ere, hori zon itxuri hauke. Eundokua egila zan. Bai, horrek ekizton uzai ona. Eta zarautzen adibidez izena daka, Amaia... Amai. Ez que kuarriako danak beti Amai hotzen izen dibe. Amai hotzen berrin Amai da, orduan izen hori jarri nixon. Amai estudio. Amai estudio. Ezekin, inglesez. Ez erderaz da ez euskeraz. Erdibitxerteko aten gauritza esan uma inglesez da kitxo. Vale. Eta estudio horta orduan jendia zu esan dezu leheno gehiena juten dela, ja etxez aldatu bihardunian da gauza berri. Baina zu ustezu garrantzitsua da etxe berdinenek kanbilok nahi baitugu, ez da? Hori da, bai. Importantia beti pentsatzie ba, zertako berdeun altzari hori, o zertako berdeun aldaketa hori, egin aurretiken. Zekeo, azkenin ez, erostitxo muebli epentsatzen, jo, ezke zarreri dauket, hankaz gora, eta mueble bat erozikot. Eta igual enbazu ite izu. Eta igual kolga hori bertzen nun. Eta ez, beste mueble bat.
Orduan lehenengo pentsa behar da, benetan ze berdezun da hortako eki gauzek. Eta ez arrebezka, beti atzenin ez arrebezka jute gala pentsatzen. Beti niri jendit hortzaten izateit. Nina ez zukaldie txurixe, estilo nordiko, eta hola, eta zatzizot, bai, bueno, baino, ni hori ez kontau, ni kontau zinez zukaldaukon, konpri nola ingozun, gauze importanti da, geho ja politia ipiniko deu, ez? Estilu topauko deu zeinan zurie, gauze zain goteu, kolori topauko jau nola zentu ez unan Nina bezi biharrak eta gero, txukunta, gero ja jutezea bestian bila. Txukuntze deu, behitze duze gauze azkenun, da geho ja aztega beste lanakin, ze azkenin bestela ez dauke sentidoik, ez? Eke duna etxi oso polite, baino zeinentzat, ez? Ni betze hori zatet. Argazki jateatzeko. Hori da, eta erretotan doren, etxe hau ez, da bapatea dauzkedeu, oin termomixek pila bat, olako traste pila bat azkedeu, eta dauzkedeu kafetera tostadora da bapatea tabli jartzeko tokik ez. Ja. Nik uste, zuraia dana telebiztan ikusi zuen nire beti, zuraia beti zentzimerin beti tokixe, Dana txukun, tokixe, dana nik olako zukalde bana, ez? Da gero, gure etxin dago, kafeteri, eta zukaldeko, papelan roiue, kutsillu, tokik ez da hobin, ez? Tabli jartzeko. Eta adibidez bai kudeatzen dezu, jentia galdetzeizu, iteko garaian erosketak, eta zer erosi, nola erosi, eta hori dana, jaki aldetikan. Bai, azkenin nik asko bultzatzetena da, hilin behin ekie ez dizenak, arrozak, garbiketako produktuek, gauzek pasatze ez dizenak, hilin behin, ze normalin olako gauzek itea askotan jutega, zentroa hundixeta, eta gero ala, egunerokotasunin, arrandeire, eta olako tokita, bajunlek edeu, txikixeta. Egunerokotasunean, egunero berdeuna erosi, ez da? Hori da, egunero, aztien, baina ja ez dugu zukizton konprin berriken, oin hortako, ondo pentsa berdezu ze gauze bertuzun, ze almazenamento berzun, ze armaxo, eta gauzek nola antolauko. Hori ere, Osgailuan kudeak eta beste histori badare bai, ez da? Osgailuan beti daude etxe batean iztezea, eta parraguria matiten neharrezitatik, baina beti da hor iskina baten limoi lehor bat, gero beste iskina baten maionesa bat iriki gendula ez dakinun, o mostaza batan iskinean, eta zetzu, zertako da, gainekeo dana sakarrontzian bukatzeu. Ite zuri hulia betian ben garbiketa bat, eta holako sako bat dana sakarrontzira. Zatezu, ai ama. Elektromestik erostakune bai ez, jendik askotan ezateu. Nik onena ez, eta txarrenarez erdibitertekoa, eta ez gauzek ez diola erosi. Bertzuk azkenin pentsa berdezuna da, nik eunero behien arrandexe baldi mauke eta karnizexe, eta eunero erkotasunin erosi ber baldi maiut gauze freskuek, nik ez dut ber kriston friorifiku erostie ultima generazion eta inglesez jartizkoen itzoxanakin, ez? Nik igual normal batekin nahikudet, baina nik egin behar baldimat, petxugak erosi bat jut aztelenin, da jasen petxuga hoxek onakoti nahi baldimat, igual friorifikun inbertin, berkot? Claro. Segun nola moldatzen hau, nun bizizean, eta ze... Gauze nola ikituzunez, oituren arabera, eta momentu etxin eusen aldaketa egin behar deun momentu da, momentu perfektu erabakitzeko oiture hoxek nolako kizeten nahi deun benetan, ez? Eta ez, hola iket, porque, bueno, zukaldi hola da, eta, hola moldatzen ez, akitxo, ez? Eta ze jendek juten da gehiena horri, igual guain gazte jendiagu bezala, oia erdibidekuak, helduak ebai jute zaizkizu. Gaztiak. Helduek betizati be, me vas a cambiar tu ahora. Ja, behandu aizea. Oina ez. Ez, normalin dana gaztiek eta umiekin, asko. Ume txikixekin. Nik ez dauketu umei, baina xei joa azketazik, zehose bakizu. Zehose bakit, baina... generalin umi azken jendiek eukitzeu alazuk, ez? Baina ez en plan, dazketzu traste gexo etxien, umiekin azkenin batana zailo da, lana, umiek, zeize, azkarro bizilea, eta, generalin laguntze hori asko zobeto tortzako, olako jendi, baina, normalin gaztie gotea, normalin, olako gauze berrixek eta pixket diferenti da, oitute ez gabezen gauzauek aitzeko gaukin. Bikain. Bueno, hemen inbiarezuna da, jarri hemen pixkat, norbaite pixka gehiago nahi badu, hartu hau bertan nahi baitu jarri, hemen onduan jarriko dugu lagungarri bezala. Emango jotena da, honi vuelta. Vale, bitu, Eta gero inzuk, zure beti zatezun bezala, perejile jartzezun bezala, niretzako, gero, atzenengo punto horire importanti da, ez? Dekora isu malorak, eta atzenengo punto horire bai... Azkenengo ikutua, ez da? Zuek perejile eukusten bezala, gure kasune bai gu beti atzenengo ikutu horri importantzia hondi semati. Ez que garrantzitsua izatea, gila esan platera oso polita da, baina jartzen zu berde pixkat, txak, eta emateu beste histori bat. Etxin iguela pasatzea. Zuke hemen berde asko daukuzuta, zerratik enda, ez? Azkenien matematek lan hona indizu, ez? Beti berde punto horrek ematxo freskotasun hori, eta
Azkenin niretzako Ba, hemen ibiliko zean Andoni eta enara, bilak ibiliko zean hemen bueltaka. Da nausila eta zuzendari, ja. Bueno, hemen txe, ingo deuna da betu hau, eharrein dugu gaurkoan bai, Hau ingo jotena da, erditik amostu, ikusteko zer triskantza da hemen barruan, horrela, beste aldetik moztuko hemen txingo deuna da, ja. Jartzen dio, palillotxo bat, pepinillo batekin, baitu gauti bera sartuko jotola. Polito gelditzeko, azkenengo, detailia, Horrela segarriko deu, bat, eta hemen bigarrena. Listo? Eta indeu, bukatu deu gaurkua. Hemen txe, tita batian, jarriko deu. Hau hemen, horrela xe, bitu. Ai, ama. Hau jandageo gutxi txukunduko deu, Hau jandageo, ez dakit, siesta eta geo, noiz izatea ordu hona txukuntzeko. Nik ustez goizin, freskona ordu txotela. Goizian, ez da? Bueno, hemen txedakau, gaurko triskantza, eundoko sanguitxa indeu, ikasi deu txukuntzen, saio paregabia. Eskerrik asko hemen izate batikan. Eskerrik asko. Eta badakizue nahi baizue, zautzan dago Amaia, zuen zai. Besarkadak, eta biarra arte lagunak. Aio.